Horain, ariketatxo berezi bat egin behar dugu. Jaik, Lauro? Eta bi talde egingo ditugu. Talde batean Andoni eta Aitor jarriko ditugu, mikrofonoetan, ezatu zuek. Eta bestean Maialen eta Amets. Ez dakit ezagutzen dezuten mingain luze lehiaketa. Mi luze lehiaketa ezagutuko dezuten, telebistan nahiko ezaguna da. Baina Urretxu Zumarragan azken aldi honetan bueno, nahiko modan dago mingain luze lehiaketa azkarat ere hor dabil. Ez dakit zenbat umerekin, eta nahiko arrakastatxoa izan da. Guk antzeko lehiaketa bat proposatuko diegu. Guk ariketa batzu jarriko dizkizuegu, minutu eta erdi emango dizugu talde bakoitzari, eta ahalik eta erantzun gehienak eman behar dituzue. Guk jarritako galderaren inguruan. Orduan, hasiko dira Andoni eta Aitor, akoplaka. Minutu eta erdi. Gure esan beharko dezuten lehenengo gauza da, ahalik eta Gipuzkoako mendi gehien esan behar dituzue. Minutu eta erdian koplaka, bai? Bat, bi, hiru, denbora. Aiako aitzak jaizkibel, pago eta aldura, pago eta aldura, mendi zorrozek ere, badauka altura, badauka altura. Usurbeta atxurbi, eta muru mendi, eta muru mendi, ta baliote du ba, lazka omendi, lazka omendi. Artza muru arbelaitz, iruleak etegi, iruleak etegi, kordilera batean segi eta segi, segi eta segi. Txindokita aizkorri, bestela aitzuri, bestela aitzuri, jo mendian ibiltzen naizela dirudi, naizela dirudi. Inda mendi txatxarro, eta talai mendi, eta talai mendi, mendi hotza daukate, te igual ez da mendi, te igual ez da mendi. Iru mugarri eta edota putxarri, edota putxarri, naiz eta ez dakidan muga hoien berri, muga hoien berri. Mendi edo ez mendi, hogei, izan dira uste dut. Gero ariketa, Maialen eta Ametxentzako. Zuek minutu eta erdian, ahalik eta Afrikako hiriburu gehien izan behar dut. Bat, bi, hiru, denbora. Tripoli, Alger eta El Cairo, ordoaz hiru ze kristo. Beste bat dakit Dakar deitzen da, ta beste bat Mogadisko. Nik Madagaskar lehendabiziko isla txiki baten zita, eta ondoren Johannesburgo hegoaldetik hasita. Nik lehen hiru lau esan ditut, hori atera zait ongi. Orain bakarrik gelditzen zaizkit Abidjan eta Nairobi. Naziotara pasatuko naiz orain bada ez padare. Badakizkit nik Txad eta Kongo ta badakit Sudan ere. Beste bat Tunis eta beste bat Tinduf esan ezake ai. Tinduf munduarentzako ez da, baina euskaldunentzat bai. Ego aldetik gora asita askoz gehiago ez.
digu edo. Bueno, amara borduan. Urrengo ariketa. Zuentzako minuta erdin ariketa gehien izateko. Lau hankako animaliak. Bat bi hiru denbora. Ardia beia eta txekorra, zaldia eta mandoa, katua eta txakurra ere, bere atzetik andoa. Elefantea eta jirafak, gepardoa eta tigreak, Afrikan hori da egiazko kapital libre librea. Zenbait pertsona parranda bueltan, artzaitxakurre euskalduna, ta Afrikara joan geharan ez, leoia edota puma. Ta olioare izan liteke, ez da akats, ez da kalte, parrandatik anbueltan banato, zenek lauanka dauzkane. Ta animali gehiagoz nola, osaliteke herria, hauntza idia, akerra eta hortik entzun dut txerria. Demora, demora. Bueno, etorri uste txakurra bi aldiz esan dula. Irura. Eta oioaren ez dakit onartu. Beraz, 17. Eta azkeneko ariketa, Amets eta Maialentzako, minututa erdian, ariketa Euskal Herriko ibai gehien esan behar dituzu. Bat, bi, hiru. Bat binakloa esan beharko dut, hainbeste bide bi urri. Lapurtikoa naizen ezkero, errobi eta aturri. Ikurola eta hori alenengo zeinen bikote xumea. Gero bat handian nervio eta bat gurea urumea. Beste bat lea ere luzea, gainera autentikoa. Beste bat goiazko erreka eta beste bat bidanikoa. Oiek bider bizortzi badira edo amasei guztira. Gero zadorra ebro ega. Beste bat ere esan behar dut, nahiko forma abstraktua. Lapurdikoa naizen ezkero, basen pereko lakua. Nik ere hola segi behar dut, errekatxoen peskizan. Granada errekak balio aldo naiz daljatetxe bat izan. Siberuan ere bat uaitzan, da arraiaskon jabea, ta santan grazin bada beste bat izenik jarri gabea. Bueno, azken ondan, Maialenek eta Ametsek, 18. Beraz, Aitorrek eta Andonik, hogei gehi amazazki, hogei eta amazazki, eta Maialenek eta Ametsek, amalau,
gehi 18, 22, za?